EH Bilduren mahai politikoak Pello Otxandiano kanpo proposatu du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan Eusko Jaurlaritzako lehendakarigai izateko. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak jakinarazi du Otxandianoren izena koalizioaren Donostiako egoitzan egindako agerraldi batean. Mahai politikoak aho batez onartu du proposamena Otegiren esanetan. Solbentzia, ziurtasuna, konpromisoa, arima eta pasioa eskaintzen ditu, azpimarratu du Otegik Otxandianori buruz aritzean. Militantei emango diete hitza orain hautagaitza berresteko. Arratsaldeon, EH Bilduren programa zuzendari Pello Otxandiano proposatu du koalizio abertzaleak lehendakarigai datorren urteko Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeetarako. Gaur bertan, prentsaurrekoan Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak aurreratu du. Egiten dugun planteamentua da inbertsio kualitatibo bat, zen eta gure hautagaia Pello Otxandiano kanpo izatea erabaki dugu. Eta erabaki dugu inbertsio kualitatibo hau egitea, badakizutelako Pello momentu honetan programa zuzendaria dela, eta beraz, inbertsiorik kualitatiboena egitea deliberatu dugu. Denok ezautzen dezute, badakizute zein den beren maila, bere solbentzia, bere seguridadea, hainbat gaien inguruan. Labur bilduz esango nuke, zer ekartzen dio Pello Otxandiano kanpo gure hautagaitzari beste ekipo luze batekin. Berak ekartzen dio solbentzia, ziurtasuna, konpromisoa eta arima eta pasioa. Astelehen honetan ekin diote Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko ikastetxeetan 5 eguneko grebaren lehenari. Itunpeko sareko 9.000 langile baino gehiago daude greban parte hartzera deituta ostiralera arte hitzarmenaren negoziazioa eskatzeko. ELA, Esteilas, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko ikastetxeetako langilei eskatu die grebara bat egiteko. Izan ere, patronalarekin negoziazioa ez atzera ez aurrera dago. Gatazka honen inguruan galdetu diote gaur goizean Euskadi Irratian Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari eta ohartarazi duenez, grebaren ondorioak oso kaltegarriak izan daitezke ikasleentzat. Formula bakarra dagoela gauzak konpontzeko eta hori lehendakariak behin eta berriro aipatzen ditu eta gu ere saiatu gea aplikatzen gure kasuetan, ez? Eta da, elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa. Orduan, gu ez gaude hor, azkenean patronalak aipatu zuen bezala, patronalak eta itunpeko ikastetxeen arteko harremanak direlako, baina gonbiatuko nituzke bi parteak alik eta azkarren negoziazioiek edo nolabait elkarrizketa negoziazioak eta adostasunak lortzea. Astebete pasatxo falta da abenduaren 21-erako. Orduan amaituko da ia 3 urteko prozesua eta EAJak eta PSEek onartuko dute Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea. Gaur lege horri buruz aritu da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratz Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan. Haren esanetan legea bi gobernukideek onartuta ere EH Bildurena ere izango da, harekiko desberdintasunak oso txikiak baitira. Desadostasunaren muinari ere egin dio referentzia eta ziurtatu du igual zela hezkuntza legearen hizkuntza ereduak aipatu edo ez indarrean jarraituko luketela berdin-berdin. Euskal Herrian bertan izan da Durangoko azoka eta ezin aipatu gabe utzi jendetza hurbildu dela Landakora abenduaren 6an ateak ireki zituenetik eta zapore onarekin eman diotela amaiera 5 egun geroago. Paul Elizondo. Gerediaga elkarteak eta antolatzaileek adierazi dutenez, aurtengo 58. edizioa arrakastatsua izan da leloaren parte izan den fantasia hitza azpimarratuz. Egunetan, bai Landako eguna eta bai gainerakoak jendez beteta egon dira, hainbat kasutan ilarak sortuz.
Arratsaldeon guztioi, 7 pasata heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Gizarte ekimeneko ikastetxeetan deitutako grebak 70%ko jarraipena izan du sindikatuen arabera. ELAS, TEILAS, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek deituta, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola erlijiosoek greba egingo dute datozen 5 egunetan. Gaur abiatu dute lan uztea eta langile guztiak parte hartzera deitu dituzte lan hitzarmen berriaren alde. Paul Elizondo lankideak emango digu berria. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarte ekimeneko ikastetxeetan itunpeko sarean guztira 9.000 irakasle daude lanuztera deituta eta grebak 200 ikastetxeetako 130.000 ikasleri eragingo die. Euskal gehiengo sindikalak plantora batzeko deia egin die beharginei. Sindikatuen aldarrikapen nagusien oinarria dira lan zamak arintzeko neurriak, sektore feminizatu eta prekarizatuenentzako beguntzak, KPIa bermatuko duen soldata igoerak, lanpostuak mantentzeko neurriak eta lanbide heziketako edukiak. Euskara planak, berdintasun planak eta lan osasuna eta bereziki arrisku psikosozialak abordatzeko planak ere jomugan dituzte sindikatuek. Patronalekin negoziazioak ez duela ez atzera ez aurrera egiten ohartarazi dute sindikatuek. 2022ko maiatzean, hasi ziren eskola erlijiostarako hitzarmen kolektibo berri bat negoziatzen, baina momentuz akordiorik ez da urratzik ere. Horregatik, hezkuntza saileko arduradunekin bildu ziren, baina ez zuten aurrerapenik lortu. Hala, grebaldiarekin exigituko diete patronalei negoziazioa desblokea dezaten eta hezkuntza sailari erantzunkizuna bere gain hartu dezan. Izan ere, sailari gatazkan esku hartzeko eskatu diote. Euren esanetan, hezkuntza sailak baduelako erantzunkizuna, itunpeko ikastetxeetan dagoen finantziazio iturrien gardentasuna kontrolatzeko orduan, baita langileen lan baldintzak bermatzeko ere. 2021ko abendutik iraungita dago sektoreko hitzarmena. Aurreko hitzarmena 10 urtez berritu gabe egon zen, eta 29 greba egun egin behar izan zituzten langileek hitzarmen berria lortzeko. Urtarrilean bilduko dira berriro patronalekin eta dagoeneko 4 greba egun egin dituzte. Asteon beste 5 deitu dituzte. Edo nola ere hitzarmena berritu ezean, urtarrilean protestak areagotuko dituztela iragarri dute. LAB sindikatuak grebara deitu ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola jangeletako langileak urtarrilaren 23rako eta 30rako. Adierazi dute egungo jangela eredua agortuta dagoela eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak hori aldatzeko negoziazioari ekiten ez badio lan uzteak egingo dituztela. Palestinako bandera irudikatu duen mosaiko erraldoia egin dute milaka lagunek Gernikan. Salatu dute onartezina dela beste Gernika bat gertatzea. Bizidunea, irribarrea, guk bizitza irakasten dugu jauna. Rafef gogoratu irribarrea egitea. Gizartearen historian izandako sarraski guztien artean, zoritxarreko leku berezia duen Gernikarik. Israelgo okupazioa Palestinako herritarren aurka egiten ari den sarraski etengabea geratzeko eskatzen dugu eta genozidio honekiko edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen dugu. Aurelia Candes López, Clara Salungide. أجسد في قطعتين نادية ياسين حسين رميم
j'étais un terrain rouge amiral. Horra Palestina! Eskerrik asko. Geroz eta gehiago dira Iruñean etxerik izanez eta kaleetan bizi dena, eta hiriko aterpetxeetan ez da leku nahikoa guztientzat. Iruñean geroz eta jende gehiago bizi da karrikan. Egoera hori larritu egiten da udazken eta neguko gau hotzetan. Azken egunotan tenperaturak oso hotzak izan dira eta hiriburuko aterpetxeek gainezka egin dute berriz ere. Kostarapean dagoen Trinitarioen aterpetxea, txiki gelditurik, Zabalguneko Dama Apostolikoetan ohatzeak paratu dituzte eta 50 lagunendako tokia ireki dute. Hala ere, hori ere txiki geratu da. Pasaden astean, Dama Apostolikoen aterpetxea ireki zuten lehendabiziko egunean, 15 lagun geratu zen karrikan sartu ezinik. Eta 15 lagun horiek ezetasun eta temperatura hotzekin berriz ere gaua karrikan pasatu zuten. Iruñean, azken boladan, kale gorrian bizi diren horien profila aldatu egin da. Aunitzetan gazte dira. Eta aunitzetan ere bertze herrialde batzuetatik migratutakoak dira. Zubietan, erreka ondoan eta eraikin zaharretan hartzen dute aterpe. Baldintza oso latzetan. Eztabaida orain mahai gainean dago. Aterpetxetan dauden 114 plaza ez direlako nahikoa Iruñean kale gorrian bizi diren lagunentzat. Elikadura burujabetzaren inguruan badugu berririk. Amilubi proiektua sortu dute Gipuzkoako kostaldean Urola ibaiaren meandroan. Adi. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan. Eta datozen 10 urteetan erdia erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazaldurrek eta baserretarak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan. Eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilubi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan zestoako ira eta auzoan dagoen Amilubi baserrian eta bere lurretan erein nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilubiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango da gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilubi baserria? Amilubi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belardi naturala eta nekazaritzarako lur saiaz osatzen da. Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratza baliatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilubi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura burujabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilubin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilubik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilubin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilubin lurra taupaka! Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetara egingo dugu berriz salto, aipatu dugu lerroburuetan ere, EH Bilduren mahai politikoak Peio Txandiano Kanpo proposatu du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan Eusko Jaurlaritzako lehendakari gai izateko.
gure hautagaia Peio Txandiano kanpo izatea erabaki dugu. Telekomunikazioan ingeniero eta doktoretza du. Euskalduna, Euskal Herriarekin konprometitua, 2 alaben aita, sendotasuna, jakintza, sendotasun intelektuala, solventzia termino guztietan, eta pasioa eta arima Euskal Herriarekiko. Eta uste dut, honek laburbeltzen duela ongi bere birtuteak. Orain, militantziak eta kidegoak erabaki beharko du, eta hau da gaur komunikatzeko geneukan. Kulturgintzako zenbait lagunek bat egin dute Durangon sareren urtarrileko manifestazioarekin. Landako guneko kanpoaldea hartu zuten hilaren 9an zenbait sortzaiek hala nola Ines Osinagak, Xabier Mendigurenek, Igor Elortzak eta Porrotxek eta bertan bildutakoekin batera Bilboko kaleak betetzera deitu dute. Urratsak ematen jarraitzeko unea da. Konponbidearekin eta benetako bake baten aldeko konpromisoa erakutsiz. Salbuespena lege den bitartean oraindik giltza ugari astindu behar ditugulako. Bidegurutze berri baten aurrean gaudelarik hasitako pausuei jarraiki atariraino bide egiteko unea da. Jarrai dezagun ateak zabaltzen. Salbuespenari ere zirrikitu oro zarratzeko. Etorkizunaren atea zabaldu eta iragana zarratzeko giltzarria gara. Datozen egunetan ere milaka giltza jarraituko dugu. Eta astinduko ditugu giltzak kalean, ikastetxeetan, fabriketan, erakundeetan. Eta giltzen olatu bihurtuko dugu Bilbo urtarrilaren 13an. Norabide horretan, Durangoko azokaban bat egin duten hainbat kulturgilerekin batera deialdia luzatu nahi dizuegu. Urtarrilaren 13an Bilboko kaleak konponbiderako, elkarbizitzarako eta etxerako giltzez betetzeko. Ekonomiara goaz, Bizkaiko kiroldegietako langileek lanuzte partzialak egin dituzte. Paul Elizondo. Bizkaiko kiroldegietako langileak kalera atera dira gaur protesta egitera Azkuna zentroan. Hitzarmen duin baten aldeko protestak egin dituzte, horien artean lan kontratu duinak, soldata basuak, ordutegi aldaketak eta kualifikazio exigentziak salatu dituzte. Patronalari atentzio puntu bat deitu nahi diegu, ze badara amagu 10 hilabete negoziatzen, eta azken bileran egin zuen nolabaiteko amago bat zerbait ekartzeko. Beraz, langileogia naskatuta daude, aspaldidanik esan dugula 35 orduak bai lortuko ditugula sektore honetan eta IPC-ari ez diogula okatuko. Eta 19an badaukagu beste hitzordu bat patronalarekin. Espero dugu bertan gauzatzea bengoz proposamen sendori eta negoziazketaren bidez olakotan berriz ez ikustea, baina mesfidantza handia da patronalarekiko eta ezin dugu ezer ziurtatu. Hitzarmen hau 35 urte edo baditu, aurrekoan lehen aldiz sektore honek bere indarra agertu zuen, lortu genuen lehen aldiz nolabaiteko aurre pausu batzuk, baina bagenekien gure muga haratago zegoela. Eroskiren Elorrioko biltegian greba hasi dute gaur eta elak adierazi duenaren arabera 100% erantzuna izan du deialdiak. Enpresa batzorde osoak deitu du grebara, hau da elako 6 delegatuek eta labeko 3, eta larunbatera arte iraungo du akordiorik lortzen ez badute.
Mekanerreko eta Glabistako langileek euren enpleguei eustea eskatu dute Eusko Legebiltzarrean. Glabista eta Mekaner enpresako langileak Gasteizeko Eusko Legebiltzarraren aurrean manifestatu dira euren egoera salatzeko. Glabista enpresa Laudion kokatuta dago eta Parter Kapitalen eskuetan dago gaur egun. Suitzako inbertsio funtsak enplegu erregularizaziorako espedientea martxan jarri zuen 254 lanpostu arriskuan jarriz, eta naiz eta espedientea epaiaren aginduz etenean dagoen, Guardian enpresaren lantegiaren lurzoruaren jabetza aldatzearen ukoak Glabistaren eskualdatzea ekiditen du. Bestalde, Stellantisek irailean adierazi zuen Urdulizeko Mekaner lantegia 6 hilabete barru itxiko zuela, 154 lanpostuen suntsiketarekin. Mekanerreko langileek lantegiaren bideragarritasuna babesten dute, adieraziz bai Mekaner zein Stellantisek 2022 emaitza positiboekin amaitu zutela. Bi enpresen kasuan, guztira 388 lanpostu daude arriskuan. Honen aurrean, langileek Eusko Jaurlaritzaren esku hartzea beharrezkoa dela defendatzen dute. Nazioartean COP28 bilera amaitzear dela erregai fosilen kontsumoaren garaia bukatzea ez dute aipatuko amildutako 200 herrialdetako ordezkariek. Azken testu zirriborroan erregai horien ekoizpena gutxitzea planteatu dute 2050erako karbono neutraltasuna lortzeko. Dubaiko klimaren gailurra COP28 azken txanpan sahartzen hasi da, oraindik begibistan dagoen akordiori gabe, baina desadostasun nagusi batekin. Erregai fosilekin amaitza eta nola egizehaztea. Negoziazioak desblokeatzeko Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiak Arabiar Emirerri Batuetan lur hartu du astelehen honetan. Bertan bildutako ia 200 herrialdei anbizio eta malgutasun handiena eskatu die, eta blokeo taktikak eta marragorri arbitrarioak atzan uzteko eskatu die. Guterres argi eta garbi mintzatu da negoziazioen puntu garrantzitsuari buruz. Goi-bileraren arrakasta zehaztuko duen alderdi nagusia erregai fosilak pixkanaka ezabatzeko beharra adostea izango da. Gainera horrekin ez dela konformatuko berretsi du. Berotze globala 1,5 gradura mugatzarekin badatorren denbora esparru batekin egin beharko da, maila seguruarekin klima aldaketaren eragin okerrerak saihesteko. Horrek esan nahi du Europar Batasunak eta beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala, petroleoaren, gasaren eta ikatzaren amaiera egutegi argi batekin egin behar dela. Hori bai diplomatiko Portugaldarrak atea ireki dio egutegi hori gutxi gorabehera garatuta dauden herrialdetarako bereize izateari. Txinak eta hidrokarburoetan oinarritutako energia sistema duten beste negoziatzaile batzuek eskatzen duten bezala. Aitortu du ez duela esan nahi herrialde guztiek aldi berean egin behar dutenik, baina gogorarazi du erregaiak bertan behera uzteak globala izan behar duela. Erregai fosilen amaieraren afera honetan herrialdeek hainbat aukera planteatu dituzte, asmo handienetatik txikienetara. Aukera batek planteatzen du hidrokarburo guztien amaiera eskatzea, berotze globala 1,5 gradura mugatzeko, Parisko akordioaren printzipioekin. Baina oraindik ere badago azken aukera bat, bilkuran adostasun batera ez heltzea eta beraz dokumenturik ez osatzea. Aurreikuspenen arabera COP28 abenduaren 12an asteartean amaituko da, baina oraindik puntu nagusi asko daude ixteko. Orain Dubai negoziatzen ari diren testu nagusiaren lehen zirriborro publikoaren esperoan dira aditu eta kazetariak, Parisko akordioaren balantze orokorrarekin, hamarkada honetako anbizio klimatikoaren maila zehaztuko duen dokumentuaren esperoan. Hala ere dokumentua ez da argitara atera, eta astearte goizerako aurreikusita zegoen gailurraren amaiera atzeratuko den susmoa areagotu da. Herrialdeen artean adostasunik ez bada ez dagoelako dokumenturik. Kirolei dagokionez, aneurkiri kazetariak eman dizkigu berriak. Honela mintzatu zaigu futbolaz, adi. Albisteak pozgarriak direla, naiz eta Eibarrek espero bezala, Bartzelonaren aurka galdu zuen, 5-0, baina bere alde daka, Sporting de Huelva eta Granadak porrota jaso zutela, eta beraz, jaitxera puestoetatik kanpo mantentzen dela, esan bezala esperotako porrota jaso zoalako. Oso defentza
estiloan joko zen, 6-6 defentzekin, oso, esperotakoa ez, Bartzelonari aurre egiteko inoiz ez da jakiten zein den taktika honena, aurrez aurre egin dakasun darakin, edo atzian itxaron, eta holakotan pasatzen da, Bartzelonak lehenengo gola sartu zoanean, beste laurak ere segidan etorri ziola. Atzo bestalde Atletikek irabazi izan, meritxuzko garaipena, Gorriena, Levanteren aurka irabazi zutelako, Levante sekulako denboraldiari dagozatzen, eta Atletikek bere azken bi emaitzei buelte eman, eta garaipenen bidera itzuli zen Levanteren aurka, atsedenaldiaren bueltan iritsi zen gol bakarra, esan bezala, meritxuzko garaipena, azkenian Levante bezalako talde baten aurke irabazi, eta gainea atea utxean mantendu zutelako. Eta bestalde, larun batean, Realak ere garaipena eskuratu zuen, kasu honetan Huelvaren aurka, azken zelkatua da Huelva. Eta Realak, pronostikoak bete zuen, ez sufritxu gabe, Huelvan beti sufritun dalako, nahiz eta kasu honetan aurten Huelvako taldea ez da bilen besteetan bezalako indartxu. Indartxu ebentzat borrokalari, egisa da azken urtetan beti ondala jaitxiratik gertu, baina beti salbatzen bukatu zuen, aurten zailtxo ditu kontua, gaina entrenatzaile ere botein dugu, Antonio Toledo, mitiko bat, eta Realaren kontra galdu egin zuen, eta hemen polemika egon zen, azken unean, Huelvaren aldeko izan zitekeen penalti ezoalako ikusi epaiak, eta zaretan nahiko mugimendu bida, pixkate kuestionatzen epaien maila. Egia da, nik ikusetan azken bi partiotan zubietan ere zenbait akaitz nabarmen egin deuela, kasu baten Realaren aurka ere penalti bat izan behar zoana, eta egisa da, hor bai dauala hausnartzeko dana dela, kasu honetan Realaren garaipena, bat eta bi Huelvan, Atletikek ere garaipena, eta Ibarrek porrota, baina, gainontzekoen emaitzek lagunduta, esan lehikea, asteburu onuragarria izan dela euskal taldeentzat. Azken albiste honekin, iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere, badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Ondo izan eta gero arte. Opa, ongi etorri? Etorkizuneko belaunaldiak eztea ardura handiko erronka da. Gure seme-alaben esku izango da jendartea eta hauek balio egokitan eztea garrantzitsua da oso. Irakasle eta ama